Mila zazpion eta larogeita bederatziko uztailaren 11ean, Luis XVI erregeak Necker ministraria kaleratu zuen, eta finantza ministeritza berregituratzeko agindu zuen. Historian bederatzikoa behar dut bat azbeste konota sortzi izan dadin. Beti beldurre zaude eta gero azterketak primeran ateratzen zaizkizu. Parisko herritar gehienek neurri hori erregetzat bere kontra burututako kolpetzat jo zuten. Beraz, kalera irten eta matzinatu egin ziren. Militar batzuek modu neutroan jokatu zuten, baina beste batzuek herritarrekin bat egin zuten. Gorka, esan zure arrebari afaltzera etortzeko. Ana! Zertan ari zara? Arratsalde osoa zure gelan sartuta daramazu. Bederatzikoa ateratzen ez badut, bataz besteko nota jitziko zait. Bederatzikoa irakaile horrekin. Nirekin aritu zenean ez zuen inor zei baino gehiago atera. Zein jatorra zaren? Lasai, argi daukat aterako duzuna. Ez dakit. Azterketa hauetan oso urduri jartzen naiz. Dena ondo irtengo da, ikusiko duzu. Tira, afalezazu. Argia piztuta lokartu zarela iruditu zait. Bir pasatzen ari nintzen. Oso berandu da. Tira, nahikoa da. Ados. Historiako azterketa bat daukat, mesedez, utzi nahi zu sartzen. Hemen arauak daude eta badakizkizu. Baina azterketa bat daukat. Itxaron beharko duzu bigarren ordura arte. Mesedez. Arauak daude. Arauak. Ana, ikusi alduzu zer ordu den. Kakazarra. Ez alduzu gozaldu behar. Ez daukat astirik. Eta 2010 arteko epean, Espainian 2765 pertsona hil ziren trafiko istripuetan, bi gurpildun ibilgailuetan. Kaskorik ez eramatean, burezurreko traumatismoa izateko aukera kaskorik.